Erasmusian asko bidaiatzeala ez da gezurra. Eta horretik gaur, nerekin eramango dizuet bidaian. Gaur egingo dugu mendira ibilaldi bat, eta joango gara Lousako mendilerroaren inguruan dauden herri txikiak bisitatzera. Kaixo, iritsi gea Dunotar gaztelua. Erortzeko zorian dagoen Erdi Aroko gotorleku hau Eskoziako ipar-ekialdeko kostaldean dago, muino harritsu batean kokatua. Egun, kontserbatzen diren eraikinak gehienak 15 eta 16. mendekoak dira. Hala ere, uste denez, gaztelua Goi Erdi Aroan gotortua izan zen. Dunotar Castle du izena. Dunotar gaelikotik dator. Eta gotorlekua maldan litzateke esanahia. Kaixo! Naizta egun pixkat tristetxoa izan gaur, animatu inez eta Lillehammerreko Tokio berezi bateak garriko dizuet. Eta, hoxe da, Maihaugen museoa. Kanpon da museo bat da, aire libren, eta horregatik nik uste gaur ez deula jende asko izango inguru, baino hobeto. Dana guretzat. Dauzka. Landaremua, herria edo hirigunea eta etxe bizitza ezberdinak dauden eremua. Gaur txinketerrea etorri gea, eta hoxe, aber ze diskutatzen egun txinketerrek. Izenak esateun bezala, 5 herriz dago osatuta. Monterroso, Bernaza, Corniglia, Manarola eta Rio Mayore. Gu 3 bakarrik egon ginen, eta behaien artean trenez bideia berda, Derrior. Herriska hauetan dago inspirauta Disneyeko Luca pelikula. Arratzaldian, hondartza batea joan ginen, eta jarri genuen musika topea, festa txiki bat antolago genuen, eta hortxe joan ginen. Egunon! Kaixo, ni Irati naiz, Iruindarra eta, hemenago Ander eta Maiarekin egingo dugula aste honetan bidaitxo bat Cabo Poloniora. Ni Amaiora naiz eta Irati eta Anderrekin Cabo Poloniora joango naiz, 2 egun pasatzera. Cabo Poloniora sartzeko ibilgailu bakarrak hauexek dira. Cabo Polonia! Heldu gara Cabo Poloniora. Leku hau erreserba natural izendatu zuten 2009. Horregatik ezin da eraikinik egin, ezin da ur-kainaririk ekarri eta ezin da elektrizitatea kanpotik ekarri. Ikusten dugun kable bakarrak itsasargia argiztatzeko erabiliko dira. Egunon, goizeko 7 dira. Euskaldunok mendia botatzen dugu faltan, eta orduan gaur mendira ibaialdi bat egingo dugu. Lehen arazatxoa, autobusetik jaitsi bezen pronto, mutako bat erori egin da, eta uste dugu egin duela txorkatia bihurritu. Hau da Lousako gaztelua, Castelo do Lousa, eta 11. mendeko gaztelua da, musulmanek eraikita. Atzo oso gauza kurioso bat gertatu zitzaigun eta zuekin partekatu nahi dut. Nire dogelan geunden eta atxaleko 8:30 bat-batean entzuten ari ginen danborrak eta jende pila bat gure etxazpian, eta gu flipatzen. Eta esaten diot bati, aizu barkatu, zer da hau? Eta esaten dit, una procesión sevillana, mi arma! Kondairak dioenez, Eskoziako independentziaren gerran, Eduardo Lehenengo Ingalaterrako erregeak gaztelua gotortu zuen, Jon Balioi Eskoziar erregea garaitu ostean. Urtebete geroago, hain justu 1297an, William Wallacen agindupean zeuden Eskoziako soldaduek eliza erre zuten soldadu ingelesak barruan zireralik. Eskozian 260 gaztelu inguru daude. Dunotar da garrantzitsuenetariko bat. Batetik, duen garrantzia historikoarengatik, eta bestetik, itsasoari begira,
arroka batean egoteak ematen dio puntu liluragarri eta xarmargarriarengatik. Cabo Polonioko lehenengo biztanleak 19. mendeko hasierako partean heldu ziren. Hortik aurrera, marinelen herri bilakatu zen. 1893an Euskaldunen Leopoldina Rosa itsasontziak hemen jo zuen ondoa, eta askok hemen geratu behar izan zuten bizitzen. Urteekin turismoa hasi joan da. Gaur egun, herrian bizirik mantentzen duena turismoa da. Hemen ingurutik pasatzeko aukera hau, eta egia esan oso kuriosok dira etxe guztik. Danak zurezkok dira eta teiatutan gehienak belarra edo landarea bizitza hasi da. Aterpea aurkitut eta brujulara bila eta ubikatzen nahi zen. Iparrarak amarkatzen dit. Iparrarak balin badau, esan nahi do, mapanik hola hartu ardetela. Benetan nago galduta. Zein dutien ezen sentitzen. Ze galduta nahon, ze galduta. Nire egia esan asko gustatu ditzean bat ikustea, baina egia da oso harrituta geratu nintzela ikusten nola jendea bizitzen duen. Ikusi dezakezuen ez, petauta zegoen, jende pila bat zegoen. Gainera, anekdota moduan, esan behar dut, guk etxeko balkoian ikurrina dakagula. Eta jende pila bat konbetatu egin zuela. Bai, onerako, bai txarrerako. Telebista eta dana egon zen, Telecinco eta dana, ikurrina atera da. Beraz, esan dezakegu, Euskadi Sevillako prozesio batean atera dela. Goaz bizitzatzera losan dauden bost aldea txiki. Konkretuki, arredez alde idaztu xislo osatzen duten 27 aldeetako bost herri. Hemengo herritxoak dira superpolitak. Daude denak eginek arbelarriaz. Bainatzeko intentzioarik egin etorri gara, baina itzaleta egiten du kristonotza, ez gara usartzen. Goizeko 7 dira, eta Milan Fashion Week hauaz. Erasmusen gabe, eta pixkat aurreztu inberda. Orduan, umian tiket hartu dugu. Zuen ustez? Arrapa bengo dugu, edo ez? Ole! Hain gaude, Versacheko desfilean bidean. A ber, bate bat ikuste deun, o zozi ikustia lortze deun. Habrá que cruzar los dedos. Milan Fashion Week salata, Versacheko desfilea izango zantokira hurbildu ginen, eta pertsonaia famatu piloa ikusi genituen. Paparazzi tartean egun ginen, flashazo tartean, matezun gure paparatzia ginala, baina bueno, ikusi genituen Naomi Campbell, Becky G, Bella Thorne, geure bai urrutiran Donatella Versace ikusi genuen. Espero gustatu izana, idean bat ematea. Eta espero ez izatea hau bakarrikan, oendikan asko falta zaizkita. Ala... Horentxe bertan abizatu dugute, asteko erronka igo dutela, eta sartzen ari naiz miratzea zer den, mesedez, beste dantza bat ez. Lagunok, badakizu astenetako erronka patata tortilla bat itea dela. Ez du sekula tortilla patata handi bat egin. Imaginatzen dut besteek egingo dituztelat kriston tortilla honak. Obviamente, nik irabaziko ez, nirea kriston hona do. Astenetako erronkarako berriro sukalden naiz, eta pixkat ezberdin izango da, ze benetan sukaldau. Nik uste dut erronka hontan naiz dela ni gaiunduko. Nik betengoen dere hitza eta kriston goxua ingoen. Patata tortilla, ni irabaziko dut. Neskak, nik uruguaiozko patata tortillarik onena ingo dut. Baina horretarako non laguntza beharko dut. Az gaitezen, erronka horrekin. Bai! Eta zen matarra? Ze moduz, mama? Ze moduz? Ondo eta zu? Ondo, a ber, deituten dut astretan patata tortilla bat inbar dudalako. Ta bakarrik... Ama. Lehenik eta behin egingo gana da kamiseta aldatu.
espero dut ondo ateratzea. Ontza eskatuko dut patatak eta mozteko. Hemen jarri eta Daniela, patatak zuritzen, eta nora baita. Guain berditeu moztu, eta gero tipulak eguz. Oye, zatitzu baina trozio, apurtu, klak, klak, klak. Hola! Hola. Lepo galda ingelor. Bai, hemen lainotu, Uste zuenez, ja pixkat badago kolore hartzen, patatak bai bigun jartzeian, igual olio gehiagotako ez, beharkoa, suabe jarriko dugu. Vale, frigituta dauzkagunen patatak eta tipula, ingo dituguna banau, bi bol ezberdinetan, erdi eta erdia inda, ze nik gazta jarriko dit tortillai. Nire lagunak vegetarianok dira, ezin diot urbainazpiko jarriko dien bezala, baina gazta jarriko dut. Ole, adama, badeko bolioa! Julia Pejino, corta a la Juliana. Vale? Pinton. Gure lehengo patatak atera ditugu, arrotzarekin nahastuko ditugu. A ber, dakago kristontik laua montauta hemen, argiakin, ze bestela ez dago, kriston argi gutxi dago sukaldean. Guain, bideoko zati garrantzitsuna eta zaiena. Ikusiko dugu ea ondo iteten edo. Ez daukat indar handirik eta gainera zartaina da mierda bat. Zer erratzen nahi da, eta ezakit zer da. Ze tortilla ezin da izan. Tximinia da zaio tortillai. Hori izango erratzen nahi da. Ante la adversidad, a ver esa cara de felicidad. Piskat erregin zait. A ber, lehenengo zezateiguen, gure epaileak. Oso gozoa. Oso goizoa, Ara txela tortilla inteuen aldarrek, okusten zu, txeleganti urte inteuen tortilla. Ha triunfado. 9 without, but the pesto gives a little. Yeah, a little spice. I agree, but it was so good I took it 2 times already. Me too. So Thank you to Maider's papa. Ez dakit nik gezurretan nahi dian, no ez? Goxua dago. Pinta txarra, baina goxua dago. Oso ona. Nik hartzen diot 10. Maybe 8? Oh! 8? It's the first time he tried and we put 8. Vale, batetik 10-rea. 12? Amaika. 11? Ba, top. Top. Mo lagunok, patata eta arrotzak hemen ositu. Beraz, eure probatu hartu dute. Así como está excelente. La verdad. Me falta el pan. El pan no tengo. Bueno, ikusi zuen, nire tortilla goxo-goxoa daola, konfirmauta da. Nire ustez 9,75 da. Ez dut esango da 10, porque 10 pasatzea da. Bueno, emoten dugu jentari gustadakola, así que ni posik. Eta hori nik botatzet gaztaia eta pernille, eta barrure. Wow, ite. Hausnarketa! Etorri gara Cabo Poloniora eta ja hostalean, hiruak bakarrik egun denez, balkartu gara hemen zegoen jendearekin,
eta egon gara super gustora. Denok plan berdinean geudenez, inork ez zuen elektrizitaterik, orduan elkartzen ginen sutondaren ondoan, kandelekin, eta hor super gustora denak batera. Elektrizitatea egongo balik, igual bakotzeaten gara bere kabuz, egiten gauzaz bere joan, azkenean ematen du hori aukera guztiak elkartzeko eta espazio berdina partekatzeko. Orduan orain itzuliko gara Montevideora eta irudituko zaigu lujo bat. Bideoan esan dut, ez naiz bat ere sukalari trebea, baina pentsatzen dena aterako zelak itxura hobeagoarekin. Zaporez ez zegoen bat ere gaizki, baina itxura mejoralde. Ezin nuen, ez dut ia indarrik eta ezin nuen ni bakarrik zartaia hartu eta buelkatu beste platero baten gainean nintzen kapaz. Bueno, dirudi gero kapaz izan nintzela, baina hasieran ez nuen nire burua kapaz ikusten. Horregatik eskatu nion laguntza bisukide batei, eta, bueno, oztatera ze, pentsatuko nola baina asko zoker. Pozik nago eta balantze portibo ekin eta espeontakoa. Tortilla irakon, adibidez, oso ondo pasaron. Azkenen lagunakin sukaldau eta gero afaldu. Uste, kamaran aurrean baita inezela hartzen pixkat trukilloa. Eta ondo pasaron. Nezte hori hain eta baita ere gaizko gudean ikuste dutela hasten bat. Hola, pixkat gelditu. Unibertsiadeko ikasten nahi nahi zen sentsazio hori ere bueltatzeko zekero. Bestela, pixkat beste mundu bat dela ez. Unginan lehenengo, Dunotar kaselera baino lehen, unginan Scottish Pyramid ditziotena daola Braimarren, eta injustu herri hortan zegoen momentu horretan erregina Isabel. Pixkat da ironikoa, esango nuke, ze oain Eskozia nahi diala independentzian ingurun, referenduma nahi dutelain, eta erregina Eskozian dago deskantzatzen edo bere oporrak hartzen, ez? Ez dakit bestien herrialdean nola izangoan, baina Italien behintzat egongean hiritan pixkat inseguruak dira. Osea, ez da seguridadea oso handia, kaletikan jutiak bildurren batu. Baina, bueno, Bolonian, dentro de lo que cabe, ez da bain gaizki. Baina, ez da, egun bat, kaleatea eta komentaion bat, edo zer gauza aldizuela esan, jendia lapurtu iteio, eta edo zer alda gertau. Horretikan noratan izaiatzea beti matematekin bueltatzen. Halere ondo hain iz pasatzen, eta jarraituko ditu informatzen. Kaixo! Beti bezala super gustora jarraitzen dut. Oso gustora hemen Sevillan, idia pila gustatzen zait. Egia da unibertsitatean hilabete bat daramagula eta notatzen da, gaina sartzen digute. Izugarrizko beroarekin jarraitzen dugu, 30 gradu, izerretan, bero izugarri egiten du. Baina, niri behintzat asko gustatzen zait. Nire pixukiekin super gustora jarraitzen dut. Atzo egun guztia pasa genuen elkarrekin planak egiten, gero afaldu genuen patata tortilla elkarrekin. Espero dut hurrengo astean hola segitzea eta kontatzea gauza gehiago. Errezetan parteiz... ezakit aldau edo ez, gehiago zikintzen doni mana ez. Kaixo! Ungianen lehenengo... Bai, grabatzen. Berdin dio alde egiten bitartean. Bai, kenduko duzu gara, jaro. Den 2009an. Vale, itxon, korta. Ez que, Polonioko lehenengo biztanleak... Adinaren herri bilakatu zen. No sabe, izan. Uruguaiko patata tortilla. Abra unok, badakizue gau patata tortilla bat ingo dugu. Unok, badakizue... Ez dut enfokau nahi. Egin txusia naiz. Ez dut enfokau nahi. Inaketak indola mozteo. Nik horrela, Esko zer esago.
Hemendik aurrea, nire dignidadek agur esango du, bale? Zeuri hasi da, eta nire piurak hauek dira. Terpeat aurkitut eta mobileko brujula saio nez erabiltzen. Ja, anarkia! Bigarren gauza, arrautzak frikinko nago. Patatak moztuko ditu. Da, 1920ko, kuston bolta indet. Ez zer ikusten borko bain bakarrik bokatzen dit. Bueno, patatak prest daude eta frijitzeko, oliboa. Arrautzak? Maite, zete be. Egusetik jaitsi bezen pronto. Dago Polonian, itxasle hoien eta itxastxakurren ez. Itxasle hoiak eta itxas... Korte. Sukadatza gustatzen zait, baino trebea enez.